Agurterdi Euskal Telebisten ikusentzule guztiok, Italiara joteko unea iritsi zaigu, hain zuzen ere Eurokapek bere bosgarren jardunaldia beteko bai du gaur bertan, atzo hasitako partiden zerrenda horrekin jarraituko du gaur, eta Euskal talde bat ari denez Eurokap honetan, horren irudiak eta horren kontakizuna egiteko prest, Trentotik zuzenean Dolomiti Energy, Trento eta Dominion Bilbao Basket. Esan beharrik ez dago, Bilbotarren gainean, azken partidetan gertatutakoa. Bereziki Europako lehiaketan etxean, irabazi zinean jarritzen dute Sito Alonsorenek, eta hori zezik, aurreko asteko partida hori galdu izana, Olimpiaren aurka galdu zuen moduan kolpe izan zen, ze orain, egutegia zaildu egingo zaio hurrengo bi jardunaldi hauetan, besteak beste Trentora eta Nanterrera egin beharko dutelako beltzezkoek, eta kontuan hartu nola ari diren, bai italiarrak, baita frantziarrak ere. Josean Aldalur, arrastion. Arrastion, iturriko, eta ikusten guztiak. Hori guztiak gutxi bailitzan, erronka handia dutelako gaur beltzezkoek, esan beharra dago, Murtzian igandean emandako irudi hori ligan etzela batero ona izan, eta ondoriak ere utzi ditu, bi gaixo utzi zutelako partida horrek. Beraz, taldea osorik ez dauka Sito Alonsok, naiz eta gaixorik zeuden Ruf eta Borg, joan diren Italiara eta laguntzeko prest dauden. Baina nioen bezala, aurreko astean berriro etxean galdu izanak, azelan utzi dion momentu honetan Dominioni. Bai, gaur bukatuko da gainaz lehenengo itzulia, ez? Ikusteke dago ze gertatuko da, baina garrantzia handiko partida dauka, ez? Aurrez aurre Dominion Bilbao Basketek. Dolomiti Trento da sailkapen buruan momentu honetan kokatuta eta badirudi hor nahiko duela jarraitu, ez? Garrantzia handiko partida Italiako entzat ere, baino bestein beste, ez? Bilboko entzat. Italiako taldea zu ezagutzen duzu, denboraldi aurrean ikusi zenulako jokatzen Gasteizen, talde berria, 20 urteko ibilbidea baino ez du, eta iritsi berria Palakalestrora, alegia maila nagusira iaz iritsi, laugarren sailkatu zen, ematen du gauzak ondo egiten ari direla Trenton, tradizio handia ez dauka Trentok saskibaloian, behar bada emakumezkoetan baloibolean bai, ze hor bai dauka talde entzutetsua Europa mailan, eta harrigarria, hain denbora laburrean, noraino iritsi den ikustea eta gainera ze indarrarekin, ze indarrez ari da, bereziki azkeneko 3 partidatan Eurokapen, Maurizio Buscagliak zuzentzen duen taldea. Bai, badirudi ez, neiko ondo ari direla lanean, eta horrek neiko garbi islatzen du, ez, zergatik handauden Eurokapean, eta, nahi gustatu zitzaian, ez, ikusita gainaz nola jokatu zuen, Laboral Kutxaren aurka, aurre denboraldian, oso talde berezia ez da ohiko talde bat, ez? Jokalari arina ditu, azkarrak, fisikoak, nahiko alai jokatzen dutenak, iruko marratikan nahiko errez, eta gaur ez dauka, ez? Lan erreza Sito Alonsoren taldea. Urrengo 3 partidak etxean jarraian jokatuko ditu talde italiarrak, orain urrena asteburuan, larun batean, Pesaro irabazizion, partidu gogorra izan zen ura, eta Italiako entrenatzailearen aburuz, ikasgai ona gaurko partioni aurre egiteko, izan ere Dominion Bilbao Basketen gainean, errezola handiarekin hartuko dute italiarrek talde bizkaitarra, eta genion bezala, etxean 2 partida galduta gero, naiz eta Alemaniako osteraldi hori ondo burutu zuen Sito Alonsoren taldeak, berriro beharrean, kontuan hartuta, egutegia nola ipini zaion berriro. Hasi da norgehiagoka, nolabait esatearren lujozko bosteko ipini duzitok, eta baloia hartu ala, Eurokapen hainbestetan kanpotik jaurtitzen ari den bertan zen lehenengo alegin hori, egin behar zuen ez zuen egin behar, aukera bat zeukan jaurtiketa egiteko. Orain berriz kontrako saskiragoaz eta baitek horre sartu baloia utzi baino ez du egin, NBA jokatu den joklari bakarra da talde honetan, eta dudarik gabe izarra eta dagoneko italiarrak 2 eta huts, hau da, jabetza luzeak ez dituzte atsegin italiarrek eta horrekin jokatzen jakin barko du Dominionek, Josean, txapela jartzen ere talde gaiztoa da, eta horraitek puntua sartzeaz gain, utzi du lehenengo zigilua. Oso talde fisikoa da, ez? Hemen ikusi dugu, Julen Urraitek nolako doaiak dituen, ez? Erasoan azkarra da eta errez aurkitzen du saskia, eta defensan ikusi dugu, ze ondo zaintzen duen, ez? Bere ustaipe hori. Sanders sartu da, Urraiten pasea hona zelakoan, hor James agertu da, izutzeko, Sanderseko orain 4 metrotik, kontuz talde honek jaurtitzaile bikaina bai ditu, kanpotik espalin bada, barruko posizioietatik bai, eta hain zuzen ere
Portzentaietan, txapelketa honetan talderi jaioneta dugu, Forraik lehenengo falta egin duenean, eta markagailuan, minutua bete denean, 4-4 aurreratu dira italiarrak. Etxean partidua galdu dute ligan, baina Eurokapeko biak irabazi egin dituzte, eta ondo gainera, Nanter 55 puntuan utzi zuten, eta Oldenburg duela 2 aste 69 puntuan. Horrek uste islatzen dula, kantxa honetan, ze gertaliteken, kanpotik datorren edozein talde baten gainean. Eta batez besteko zenbakiak harrigarri dira, ez bakarrik puntu arloan, ez? Puntu arloan berdintasun izugarria dauka Dominuen Bilbao Basketekin, baina valorazio kontuetan zenbaki potoloak lortu ditu, batez beste 101 puntu, ez? Partiduero. Kanpotik jarraitzen, jaurtitzen jarraitu dute berriro bilbotarrek, 3-0 oraingoz, hau egia esan, Janak normalean sartzen duen aukera da, gauzatzen duen aukera da. Ez dakit presio horrek ez ote duen irentxiko behar bada taldean lehendabiziko minutu hauetan. Garrantzitsua da, markagailuan ez gehiegi urrutitzea, Bai, komeni da, eta, kontuan izan behar du zertatu zen Murtzian azkeneko partidan ere, ez, eta maika jastek eta 3 marratikan 6 bakari sartzeko. Talde hau ezagutzen ez batzuen, da honek ondo ezagutzen dute. Bai. Bizkaitarrek, 7-8 partziala, lehenengo minutu hauetan, Bertans, ondo banatu du, baina jaurtik eta azkenik, Munbruk egin behar, eta bazen garaia, laugarrenean iritsi da lehendabiziko irukua. Sitoren talearen alde, Munbruk kapitaina gauzatuta, Forrai, Jana du aurrean hasieratik, Raul López gaur eserita aulkian, Loket, 5 estatu batu ditu talde honek, horre Forrairi pasia nola edo ala eman dio, baina ez da iritsi Italiar-Argentinarra, bai ordea Bertans, Jana, da honeko erasoko posizioan, Herbel, barrura jokatu du, Wrightekin parekatuta James, badoa barrura, eta ondo, mugimendua poliki egin du, lasai antzera eta gakoa primeran gauzatu du. Bai, nik uste zentzudun jokatzen badu Bilbao Basketek aukerak izango dituela, ez? Lehenengo larrialdi txiki hori badirudi, ez? Gainditu duela, eta oain lasaiago ikusten dugu Bilboko taldea. Baloia mugituz, transizioan ere badakiela jokatzen erakutsi nahirik, eta hemen ikusi dugu, ez? Hiruko bat Munbruk lortu duen, eta horpeko zutoinean laguntzarik ez baldin badauka, Som Jamesen gainean, Jamesek gaur aukera izango du, ez? Partida on bat betetzeko. Wrightek baloia oso atzetik ateratzen du, hor konturatu zareten moduan, Jamesek ondo itxi du errebotea, Bertan utzi, pixkanaka talde guztia erasora, Munbruk beko zutoinean, ondo zabaldu, Herbel, zutitzeko garaia bazukan hor, James, erraldoi, baina ezin bukatu jokaldia, ze ez ditu joklari oso luzeak talde italiarrak, baina bai fisikoak, eta hori azken baten aurrean dagoenak igertzen du. Bai, eta horrela hasten dituzte partida guztiak, ez? Hemen ikusi dugu gainaz nolako presioak egiten duten, lehenengo pasea oso azkarra ateratzen dute, gero defentsan ere ondo jokatzen dira, balantzi izugarria daukate, eta despiste guztiak oso ondo aprobetxatzen ditu, ez? Eta hemen adibide batzuk ikusteko aukera izan dugu. Momentuz 7-5 markagailuan aldaketarik ez, hasierako 2-5 jarritzen dute kantxan, eta Munbruk norekin jokatu nahi zuen, 2 talekideak bizkarra ematen ari zirenean. Horrelako baloiak jokoan ipintzen ikustea, gezurra du profesional baten aletik. Loket, Pascal hori esan dio ateratzeko, Wrightek egin barko du jokaldia, hortxe duzu, jaurtitzeko era oso bitxia du, baloia oso atzetik, Forrai, honek ere kale, eta Pascal iritsi da, Davide Pascalo Wrighti eman, jaurti. Estadistika gero erakutsiko digu zerbaiterako balio izan duen lan guzti horrek, baina hori da jokatzeko modua eta horre Herbelen besoak utzi du markagailua berdinduta. Kontrasoan azkar dator Forrai, atzera begiratu Wright, Urratsak. Eta urratsak ez dakit faltaren bat pitatu dute. Uste lehenago Janaren falta dira ziutela. Hemen ikusi dugu, ez? Jakitun dira, ez baldin badu Bilbao Basketek ondo gelditzen lehenengo pasea eta transizioa azkar jokatzeko aukerak izango dituzte eta hortan ari dira saiatzen, ez? Behin eta berriz lehenengo pasea azkar, antolatzailea hor Forraik abiadan, ez? Ziztu bizian azten ditu kontraraso guztiak, bilatuz egalekoak albaldin bada edo bestela Wright, ez? Wright ere oso azkar igotzen delako. Italiako ligan zein Eurokapen, bere taldeko saskiratzaile nagusia da, 17-18 puntu inguru horretan dabil bi txapelketa hauetan.
Ligan 17 eta hemen berriz 15 pasatxuan. Wright, esperientzia lehen aldiz Italiako talde batean. Herbel, bat betik, ondo mozketa Bertansek, baina gainan zeukan Loket, eta Loketet berak oztopatu indio gerora jaurtik eta alegin hori. Sanders, Hanarekin parekatuta, beti Wrighten bilari dira, Ze honek egiten du horre desoreka lortu, eta azken baten, gira, berriro ze eskuratu duen. Indar horrekin, dauneko 2-3 falta eragin ditu. Oso azkar jokatzen du, hemen ikusten dugu, nun jasotzen duen baloia, hor goiko zutuen inguru hortan, eta espaldin baduka defensarik lehenengo urratzean lortzen du abantaila txiki bat, eta hor asko sufritzen du, defenditzailea. Gaur ez ditugu Murtzian bezain beste falta ikusiko lehenengo zatian, espero ezagun, ze bestela etenaldiak etorriko dira, eta gainera gerora problemak dominionentzat. Loket, kanpora irten da Sanders. Baloi gutxi ikusiko ditu behar bada barruan. Posizioak bilatu eta bilatu ibiltzen dira, lortu ere bai. Saskiraketa, kasuntan Jamar Sandersek lortu du hori, 8. puntua dagoeneko. 2. denboraldia du talde honetan. 11 eta 7. Bertans. Hala, jokatzeko era horrek, bozentzuak adi-adi izate askatzen dio edozeini. James, hori egin beharrean izan da, etzokalako beste irtenbiderik. Hana, berriro Saskira begiratu, Eaba. Ombru bezala, sartu azkenik. Eta puntu batera horbildu du dominion honen bestez, Kleb Hanaren 3 horrek. Loket. Alobia etorri da Sanders, haren gainean dago hasieratik Bertans, nahiko alan dauka estatu batuarra zaintzen. Chicagokoa, aldaratze luzea, eta erren ibili dira berriro italiarrak. Bai, dagoeneko laur lortu ditu erasoan, horregatikan alitasunez ari dira jokatzen. Baina Wrightek temati jarritzen du, Jamesen defentsa ona izan da lehenengoa, baina ere errebotea jaso du berriro, eta jokaldia gauzatu du honen bestez. 13 eta 10 puntu asko egiteko ohitura dauka talde italiarrak, eta etxean bereziki. Herbel, pasea nori eman ezin da, etorri da baloi horren bila Bertans. Gelditu, jaurti. Herbelen lanak eman dio jabetza dominio ni berriro. Kontatuko zara, talde honek tradizio gutxi daukala, ze armaia nola duen ikusi besterik ez dago. Bai, presio gutxi nabaritzen da, zaratatsuak, baino ez da jende askorik ikusten, ikusita gainaz, nahiko haundia dela, proioia. Loket kendu eta Saton sartu da kantxara. Antolatzailea Forrei kendu eta orain Endesaligan ezagun bat izandakoa kantxan da. Poeta. Eta bien bitartean dominionen Alex Suarez ere sartu da Herbelen ordez. Bertansek gutx berriz hor. 3 gehiegi egiten ari da. 3 asko egin zituen biko baino igandean ere Murtzian. Pascolo. Italiarrak ez, Alex Suarez erne. Errebotea jaso, Bertans aurkitu du hor, baloi eske James, atzera egin behar, jokaldi hasieratik nahi dute berriro beltzeztuek hasi burutu. Ondo erribitu du baloia leku egokian hartu, baina bote ematerakoan, Wrighten eskuek, ikut baloi hori eta ara. Zeutxa, jarraipen eginez Pascolo bukatu jokaldia, baina hasiera batean ez zirudien jokaldia horrela bukatuko zetinik, modu ikusgarrian baizi. Bizitasun gehiago egin ari da jokatzen Italiako taldea, trendeko jokalariak bizkor, gosearekin ikusten ditugu, arlo guztietan eta leku guztietan azaltzen dira, azkarrago ari dira jokatzen, goze gehiago ari dira erakusten, orain arte, eta horregatik abantaila markagailuan. Eta baloi hori atera kanpora Wright. Berezia, dauka, jaurtik eta egiteko modua. 256 partida jokatutakoa da NBA. Bai. Egia esan zama haundirik gabe, eragin haundirik gabe hobesan da. Baina ziur naiz, holako jaurtik eta asko ez zituela egingo, hemen egiten ari den moduan. Hana, honek ere baimena dauka. Horari da jokaldia lantzen oso behartuta, ze Satonen defentsa hona zen, baloia torri zaio nahi gabe. Bueno, Suarezek eskerronez jaso du Bertansen asistentzia hori,
15-13, eta momentuz, kanpotik ari da, bizirik Dominion Bilbao Basket, Bai, behatzitik aniru sartu ditu, dagoeneko. Hor kontrarazoan bertaz, markaraioa berdindu nahian, gurutzatu dintzaio Poeta, ezin jokaldia gauzatu, eta Satonek oso errez, Satonez, Sanders izan da, 10. puntua dagoeneko. Nola behartzen duen, aurkariaren jokoa, Italiako taldeak, azkar jokatzen du, paserik gabe askotan, transizioan, bi pasetan bukatzen ditu jokaldiak, eta gero bai, nahiko gogor defenditzen du. Josean, iazko Sasari erantza hartzen diot, Sasari ere iritsi berria zen ligara, eta jokatzeko era ezberdina ekarri du. Falta garbia, Satonek egin dio, Ale Suarezi. Ea berotasun hau etentzerik eta gelditzerik dauka Dominion Bilbao Basketek eta erritmoa inpozatzen hasi. Ez dakit Jana kendu ezkero Raulok ezekin lor dezaken hori zitok, ez dakit ze iristen diozun. Ba, nik uste baiet, aukerak izango ditu. Bi antolatzaileak. Horatxe dago Raul, hor. Bai, garrantzia handikoak izango dira gaurko partidan. Ikusita ze abia dan ari diren jokatzen, Italiako jokalariak asko behartzen dulako partidaren erritmoa. Nire ikuspuntutik zenbaki normalak egortzen baditu jaurtiketetan, bai bikoetan eta hirukoetan Bilbao Basketek aukerak izango ditu partidan egoteko. Porzenta itxarrarekin, eman ikusten dugu, nahiko gertu dagoela marka joan, 10-tik 2 bakarrik sartu ditu biko jaurtiketetan, eta horiek ez dira zenbaki normalak. Josean, Alemanian irabazitako 2 partidietan etxetik kanpora guztira 27-3. Bai. Bide horretatik jarraituta, dudari gabe etxetik kanpora, emaitza ere etor daiteke, baina gaur aurkaria beste bada. Ali kanpora atera du eta kanpotik berriz ere italiarrak. Noitxe ari da pixa bat neurri hartzen. Ba, falta erasoan da, Bai, hori pitatu diote, nik uste dut zukala premiarik, Bizkarrez jokatzeko, hain garbi ipurdiakin, gehan zertipizkat egin du, nahiko garbi, erakutsi dulako flopin egin duela hori ari da eskatzen Sito Alonso. Nabarmena izan delako mugimendua, baina nik uste dut ez zuela beharrik, hain... Okerrena gainera ez da hori, okerrena da bigarren falta dela. Eskarmentu handiko jokalaria da, pentsatzen dut beak ere nahiko duela jarraitu kantxan gainean eta albaldima da erakutsi, ohiko zenbakiak. Plakadori, sartu berria kantxan, jokalari italiarra hau, Poeta den bezala, baina esperientzia handikoa Paskolorekin pikanrola ondo jokatu du, ondo jokatzen dutelako. Uste dute talde honetan hori egiten duten bakarra dila bi horiek. Oso ondo moldatzen diren jokalaria dira, bi hauek Gasteizen ere zenbaki onak lortu zituen, bai... Ruf, ondo, sasoian dagoela ematen du, naiz eta arazo hori izan duen, Borkek izan duen bezalaxe eta Oskar Lata bigarren entrenatzaileari gertatu zaio moduan, hor behintzat indarre soberan zegoela, barneraldi egiteaz gain ondo bukatu du jokaldia. Ohaiokoak, Loket, neurtu ditu pausuak eta ez zen erresa, baina jokaldia gauzatu du. Historia bitxia badauka mutiko honek, oso gaztea da baindikan, 23, 24 urte, eta batez beste talde honen adina hori da, 24 urte, Raul eta Poeta, ondo zabaldu da Ruf, ea bukatzeri daukan, bai, taula Poeta gero, bazi joan baloia nola nahi ere barrura. Bueno, lehenengo laurden honek utziko diguna zera da, ikusita nola hasi den norgehiagoka, Dominion Bilbao Basket zutitu eginda eta partidan barruan dago. Ikusi dugu gainaz nolako proposomena nahi duen erakutsi, Italiako taldeak, Trentok azkar jokatzen du, eta, aurre egin dio, nahiko garbi gainaz orain arte Dominion Bilbao Basket. Hor, alperrik izan da, Lektalerren urrundiko jaurtiketa hori, eta markagailua beraz, lehen laurdenaren bukaeran, Dolomita Energiaren alde, 21 eta 19. Trentone lehenengo laurdenean 21 eta 19 eta dagoeneko lehendik ere garbi ez balin bazeukan Dominion Bilbao Basketek badaki zer izango duen aurrean urrengo minututan ere, urrengo laurdenetan, ze Trentok ez du amore emango. Hasi den bezala jokatzen jarraituko du. Etxean bereziki, eta behar bada lehenengo zatian ez ditu partidak erabakitzen.
beldurgarriena etortzen da bigarren zatian, ze erritmo horrek azken baten aurkariari desgastea sortzen dio. Eta horregatik dio Dominionek lehen bailen behar duela moteldu partida saiatu eta ekimena hartu albalin badu. Bai, bat nator horrekin, ez? Badakigu, Bilbo Basketek ere badakiela abiadaz jokatzea, baina ezetik kanpo ikusita nolako aurkaria daukan gaur, ez dakit, komeni zaion gehiegi, ez? Produzio aldetik ez gutxi lortu du. Arazo oso gutxi sortu dizkio Trentoko taldeari 3 falta personal bakarrik dituztelako, ez? Eta, bueno, oain ikusi dugu, ez? Bieta bateko defensa, bertunean, gogortasun gehiago erabiltzeko aukera ere badauka, ez? Bilbo Basketek, eta espero ez dagoen, ez? Gio patxadaz eta erabaki zuzenagoak hartzea, erasoan. Raul López jokoak idatzen ari da, Ruf, Suarez, Todorovic eta Bogrisekin momentu honetan Sito Alonsok ipini duen bostekoa. Raulek ikusi gora aukera eta honen beste markagailua berriro berdinduta utzi du bikekoak, lehendabiziko 2 puntuak. Poetaren gainetik momentuz, Loket, jarrepen egin du Lectalerrek, berriz ere blokeoa eskatu dio, hortxe da. Ondo berriz ere defentsan. Lectaler oraindik ganora aulkien eserita ikusten ari naiz, Baldi da, kantxan dagoena eta ez Lectaler. Lehenegoz markagailuan aurreratzeko erason ari dira orain beltzezkoak, Todorovic ondo zabaldu, gainera etorri zaio kanpotik sartu da, lastima gero. Suarez entzat eman duen baloia ona zen, Todorovicek, baina gainera etorri zaio Baldi. Bai, zonakako defensa hortan nahaztu egin dira pixka bat, ez? Bizkarra ondo harrapatuta zeukan hor Todorovicek, agian ere aukera bai bukatzeko, ez du garbi ikusi, Suarez bakarti xamar ikusi delako, baina gero Suarez nahaztu egin da azken momentuan. Poeta, oain Baldi ari da pibo lanak betetzen, Poeta. Hone lehenengo hirukoa da. Eta arlorretan iruna ditugu Italiarrak eta Euskaldunak. Ruf, pasea oso ikusi du, Satonek. Botea, ematerakoan ari zen prestatzen birrintzea. Eta eskerrak Ruf etorri den eta horrekin batera baloia ikutzerik izan duen Ohaiokoa. Poetak ez daukar laguntzarik. Beraz, jaurtik eta etorri da, eta falta Satonen gainean. Errebotea etzeukan Italiako taldeak, ze 3 baten aurkari ziren hor, eta untza ez da egit norena izan den, edo Bogrisena edo Suarezena. Beste falta bat? Zorrotzegi, epaileak. Xulga, Obradovic eta López. Bosniarrak hartu du erabaki hori. Bai. Portugaldarra isiliz egon eta epaile nagusi ere bai. Baldiren pantalla orain aprobetxatuz. Ez du lehenek gauzatzerik izan duen helburua lortu. Poetak, 24 eta 21. Raul. Bogrisen gana ez da garaiz iritsi, Bogris ere nahiko motel egin duelako jarrepen hori. Errebota itxi dute, etxekoek, Baldi, Baldiari bizkarra ematen nahi zitzaion eta Satonek alare pasea eman du. Poeta. Falta da, Bai, garbi izan da. Hala ere ikusi dugu, ez, nolako estiloa erabiltzen duen Trentoko taldeak. Ez, jokalari guztiak baloia lurrea botatzen dute, provokatzeko faltaren bat, barnekaldiren bat, buruz jokatzeko. Ez baldin badago erne defensa erdibitzen du nahi bezala, ez, eta horrek provokatzen ditu, ez, desorekak eta asistentzia banatzeko aukerak. Jorraik ezagutzen du hobeto talde hau, antolatzaile nagusia, baina Poeta guzti dute talde egokira egin duela aurten, Batetik Italiarrekin, hau da, herrikidekin elkar ulermena daukalako, bereziki Paskolorekin, eta bestalde, estatu batuarrak hornitzeko aproposena delako. Bai, eta badakigu, Poetak ere askotan kontrolatzen duela, partidaren denbora, eta hor
maixua dela, ez? Momentu batzuetan motiltasuna erabili nahi baldin badu hor aukerak izaten ditu. Eta azkar jokatzeko, Jorrai beti prest. Saton, Bogrisi. Baudeak endu dio, oztopo indio lehenik, errebotea harrapatu gerora. Plakadori, honek loaketi eman, Raulekin gelditu da. Real egindu irakurketa egokia estatu batuarrak, ondo lagundu du Bogrisek, baita Rufek ere. Jokaldiak gauzatu etzedin estatu batuarrak. Raul, baloia bera, ora gertu da Suarez, berriz ere antolatzeko aukeran, baina oso gainean da talde italiarraren defentsa, eta ez dago eroso Dominion Bilbao Basket, zirkulazioan daukan arazo ikusi besterik ez dago, Josean. Ondo Bogris. Orain arte, nahi duen erritmoari da inposatzen Trentoko taldea, ez? Eta nire ikuspuntutik hor zerbait gehiago erakusteko aukera badauka Bilbao Basketek, ez? Prezipitazio pixkatari da biltzen eta azkarregi doa partida, ez dakit komeni zaion hain azkar joatea. Ez, garbi dago ez duela kutsatu behar alde hortatik. Poetarioen argiketa egin diote, eta ate hori zabalik ikusi duenez, zuzenean jodu Saskiaren bila. Giuseppe Poetak. Gasteizen duela bi denboraldi, iaz Manresan, baina gutxi jokatu zuen, ze lesionatuta hasi zuen denboraldia. Raulek hirukoa, 5. puntua, eta 28 eta 26. 2 puntura utzi du Dominion Bilbao Basket markagailuan. 4. minutua bete denean, 2. laurdenean da partida. Eta orain horre ez dakitz, aginduren bat jaso du, aldaketa egin nahi zuen Sito Alonsok, eta falta egin du hori egiteko, iruditu zait. Bestela ez da ulertzeri nolatan joduen zuzenean Poetaren bila. Zerbait esan dio Sito Alonsok, gertuago defenditzeko edo horrelako zerbait, eta Poetak ikusi du aurrera egiten zikoala Raul López eta bere aurka joan da. Dena den aldaketa prestatu azugan, Rufena, eta hori zezik 2. bat ere egin du. Herbel itzuliaz Bogrisen ordez. Behatzi eta lau, faltaren arloan. Behatzi egin ditu, orain arte, Bilbao Basketek. Sanders da berriz kantxan. Bai. Arrastan ibili du bai. Bai, zehatzean gelitu da Lektaler, orain bai kantxan dalen aldiz. Haren bila ari zen, eta konturatu denerako, Herbel. Rauli utzi, Bogrisen laguntza orain. Poeta oso aktibo ikusten ari gara. Bertans, ondo banatu, horra, barruraino sartu eta ondo, txikizio egin du. Bogrisek, hau albistea da. Orain arte ikusitakoaz, esan nahi dut. Bai, hor jarraipena nahiko ondo egin du. Pasea ere Bertansena nahiko txukuna izan delako. Eta ozta, baina iritsi egin da, ez birrinketa hori bukatzeko. Berriz ere, bueltatu da partida Dominion Bilbao Basket. 5 puntu betik zegoen duela gutxi. Baldi. Lektaleri falta egin dio Bogrise behar bada, ez Baurratxak Baldiri. Lurrean zen Lektaler eta Baldiren gainean Urratxak Epaiek. Beraz, ea behingoz aurreratzen den markagailuan Dominion Bilbao Basket berriro aukera izango baitu. Ordenetarik. Horrai kantxara Poetaren ordez. Raulen gainean, Raul. Todorovic. Aixu. Labur utzi du hori, baina jokoa ondo banatzen ari da Raul López, eta erabaki zuzenak hartzen. Hori erabaki hartu behar zuen, Josean? Bai, azken momentuan ikustetak ikusi duela, abantaile txiki bat lortu duela boten bidez, eta, askotan sartzen dituen jartuketak izaten dira, ez? Eta hor aukera izan du. Eta hemen, Lektalerren falta, ez? Herbel helduta zukan, baldi zen. Baldi. Lehenengo agindu italiarrak, eta bien bitartean, atxena eman dio Sitok, Raul Lópezi, Bertans, egurra egonda berriz taula azpian, eta uste Janaren gainean edo Bogrisen gainean. Hemen mozketa hortan, Todorovicen taldean Forrairekin. Falta Forrairena da. Mozketa hortan ukondoa jarri dio hor, estarri inguru hortan, horregatikan kejatzen ari zen Dejan Todorovic. Bueno. Denetik egon da.
zuk eman, nik erantzun. Nik ere bai. Bogris, Bertans. Ondo mozketa Todorovicek, ez dut ikusi taldekide, Jana Montana, batzuen iritziz. Bigarren hirukoa sartu du. 28 eta 31 eta lehenengoz Dominion Bilbao Basket markagailuan agintzera pasada. Sanders, sarrera zeukan, Herbel etorri da baloia babestera, jaso errebotea, Bertans eman, eta falta egitera zuzenean, Wright. Ondo aprobetxatu duen bere aukera, ez? Abantaila, transizioan, desoreka ikusi du Bertansek eta, bueno, gutxienez falta interesgarri bat lortu du. Ba, ikusi eta segertatu den markagailuan, entrenatzaile italiarrak utxartea eskatu du. Dominion 3 puntu goitik da. Hoxean, Raulen sarrerarekin, jokua pixka bat berrantolatu egin du Dominion Bilbao Basketek, eta Janaren hirukoarekin, ara markagailua nola dagoen. Dudarik gabe, hau kolpea da italiarrentzat eta ona bizkaitarrentzat berriz. Bai, lortzen badu gainaz, nahi duen erritmoa Bilbao Basketek aukerak izango ditu, ez? Agintzen jarraitzeko markagailuan, noiz behinka bai, ez? Abiada erabili, abantailak lortu, eta transizioan jokatzeko, eta iruko marrabilatzeko jaurtiketa honarekin aukerak izango ditu, ez? Baina patxadaz eta soseguz, ez? Provokatuz gainaz defensaren akatzak, eta bueno, hemen ikusi dugu lehenengo blokeoan nola nahi zuen bukatu Janak, ez? Bero dagolako. Bai, baina lehen txalotu dugun bezalaxe, horretzaukan presa, hainbesteko presari. Plakadori, 30 eta 31. Italiako selekzio gazte guztietan ibilitakoa. Nagusira noiz egingo duen jauzia, ba, aurki izango da. Ziurrenik, Jana eta Forrai, hasierako bi antolatzaileak aurrez aurre. Bertansek Bogrisi, Lektalerrekin gelditu da. Kanpora atera, Todorovic, ondo keinua, eta hobea bukaera. Bai, hemen moitu ezko baloian, desoreka lortzeko aukera izango du Bilbao Basketek, ez? Azkar jokatzen badu, baloia galtzeko arrisku izaten da, eta transizioan jokatzeko aukera eman, ez? Aurkariari. Horregatikan aipatzen nuen, ez? Noiz behinka bai, baino bestela ohiko jokoa, komeni zaio erabiltzea Bilbao Basketek. Plakadori jaurti, errebotea Lektalerrek jaso du, hori da behar bada ondoen egiten duena, ze gainetikoan jokari langila baino ez da, eta Wrightek daukan lehenengo pauso horrekin, ba, desoreka lortzen du, eta pasea oso errexe Forrairi. Kontuatzen bazara, Wright normalean, erdian jasotzen ditu baloi guztia. Bai, horro goikaldean, eta hortikan oso azkar jokatzeko aukera. Ondorain Herbel, jarraipena eginez, baloi hori barruan utzi du, falta ere egon da tartean. Balekoa da, bai. Gehigarra izango donen beste Axel Herbelek. Lektalerren falta da. Ia Zabelinon. Bai zuzen, gaur egun, Gasteizen jokatzen ari den Jangaren taldekide izan zen. Eta berriro utxartea, 32 eta 35, iragarkietara jotzeko aprobetxatu dugu berriro. Bueno, hori izaten ari ditzen, lehenengo zatian, lehenengo laurdenean ez baitugu utxarte bakar bat ere izan, eta ez dakite lehen eskuratu dugun hori, ematen du baiez, beraz jarraitu egin barko du. Bueno, Josean, atzo Nanterrek etxean partidua ondo irabazi zuen, Bonen aurka, lehenengo zatian gauza nahiko parean, baina bigarren erdian Frantziarrek 58 puntu sartu zituzten, ziztu bizian, bigarren zati horretan garaipenaren bila, eta dagoeneko Italiarrekin berdinduta dira sailkapeneko multzoa, baina partio oraindik ere bukatu beharra dago. Bai, badirudi ez, multzo hontan 3 talde daudela, ez, beste 3-ren aurretik, bai Trento, bai Bilbao Basket eta bai Nanter, ez, bi talde alemaniarrak eta Libianakoa nik uste dut, urrats bat atzerago daudela, gero partidak aurrera ateatzea beste kontu bat izaten da, ez, baina badirudi oro har hartu ezkeo zenbakiak eta jokaerak eta taldeak, badirudi 3 talde hauek aukerak izango dituela, ez, sailkapena lortzeko, baino kontuz. Bai, ze Olimpia galtzen ari da etxean Oldenburgekin momentu honetan. Eta Oldenburg ematen zuen etzela ezerre, eta ara noraino itxi den dagoeneko. Defentsa aldaketa
Dominion Bilbao Basketek, orain baloia mugitzeko arazoa ditu eta izan ditu hor Trentoko taldeak, Mumbrú, talekiden zain, atzera Janak, hor ez da usartu, nahiz eta aukera bazukan, aukera garbiago doka Mumbruk eta lastima gero baloi hori irten baita, errebotean nola nahi ere, Wrightek eman dio Jamesi. Bertans, berriz ere 14 segundoko jabetza. Jana, ari eta eskatu du, ez Bertansekin jokatu, honek bai. Kosta zaio lehenengo hirukoa sartzea. Aurreko partidatan arazo gutxiago izan du, etxeko partidatan bereziki. Trent hori ez zaio gehiago gustatzen, ez? Defenditzea hor atzekaldean eta horregatik aipatzen nuen, ez? Ondo mugitzen baditu sistemak landuz Dominion Bilbao Basketek aukerak izango ditu, ez? Abantaila txiki bat lortzeko markagailuan dagoeneko 7 punturen aldea. Urduri jartzen badira ez dituzte, ez? Hain errez sartuko jaustiketak eta pixkanaka lortzen duen menpean hartzea Dominion Bilbao Basketek Trentoko taldea. Lehenengo laurdenean ez dugu eutxarte bat berare izan eta bapatean hemen hirugarrenean murgilduta gaude, 32 eta 39. Markagailu ikusita, lehenengo laurdena nola joan den ikusita, bapatean burura etorri zaite Herenegun Bertasek esandakoa, kazetariok egindako galderari erantzunez. Hain justu ere, bai bereziki Murtziako azkeneko 12 minutuetan nola desegin zen taldea eta haren erantzuna izan zen. Ez da lehenengo aldia, ez da egize gertatzen ari den, baina gauzak maldangora ditugunean desagertu egiten gara eta hori ezin da inondik inora egin. Gaur erakusten ari da, irakurketa hori ondo egin dutela denek, Oraingoz bai, ez? Hor zalantza batzuk izan dira partidaren hasieran, baina momentuz bere zenbaki arruntetan, ez? Ikusten dugu Dominion Bilbao Basketeko taldea. Porzentai hobeagoa lortzen ari delako eta zenbaki horietan mugitzen bada partida nik uste aukerak izango dituela. Espero ezagun, ez? Bide hortatik jarraitzea eta ez Murtzian gertatu zena ikustea. Gogoan izan aurtengo Eurocup honek izango duela formatu hau azkeneko, ze datorren urtetik aurrera aldaketak datoz berriro. Eta aldaketak ematen du gainera sakonak. Azpigoiti Dominion Bilbao Basket minutu terdi atsedenaldira iristeko. Markagailua alde dute, bigarren laurden honetan aurreratu egin bai dira, hobeto jokatuta. Patxada hori badator eta sisteman oinarrituta ari da erasoan jokatzen Sito Alonsoren taldea eta etekina hortxe dago. Saskiraketarik ezean, falta. Askotan ere, titularre behar izaten dute aulkian eseri pare bat 3 minutu, ikusi zer gertatzen ari den kantxan, ze hau diot, Bertans eta Mumbrú itzuli direnetik, ez dira hasierako jokalari berak. Ikuspuntu desberdin izaten da, ez? Barrutik edo kanpotik, eta aulkitikan hausnarketa egiteko aukerak izaten dira, ez? Eta begiratzeko zer gertatzen den, nire aurkariak nola jokatzen duen, zer egiten duen, nun jokatzen den, ze abia dan, eta hemen ikusi dugu, ez? Laupabost pase erabilizkeo, bi blokeo, zeharkakoak, zuzenak, asko sufritzen dula, Trentoko taldea. Eta Herbelek egin duen lana bereziki Lektaler eta Baldi kantxan ez zeudenean, aipatu beharrik ere ez dago. Gain ikusiko dugu, bai kanpotik Loketek sartu du hori, esateran induan, orain berriz ere aurrean ditula Herbelek, Wright eta Pascolo. Bertans, ez du bitan pentsatu, oso garbi ikusi du. Abantaila lortzen badu blokeo zuzen batekin, aukera izaten du, jaurtik eta hon bat bilatzeko. Falta lehendik adirazita zegoen, hor jarraipen horretan. Teknika Herbeli, Jarraitu dulago, Flopina egin dulako, Puelta erdi hortan, kontaktoren bila joan da. Teknika da bai. Bere burua bota du atzaka. Epaile nagusiak oso garbi ikusi du. Normalean etekina lortzen du, horre parean ipinita. Baina Sanders azkarragoa. Berroita 5 segundo. Lehen zatia bukatzeko. Saton, Wrighty, Jamesekin borrokan. James, Eurocup honetako
txapel jartzaile nagusia dugu. Garbi dago zergatik, ondo Herbel, eta bukaera, hortxe, 3 marratik, zuzena, 10 puntu goiti dira Dominion Bilbao Basketekoak. Bi urrats egin ditu, eta gero arrastan ibili du, atzeko oina. Davide Paskolok. Hauek azkartasuna behar dute, transizioan jokatu, ze geldi hasi barutenen jokalia, horuntxe problemak. Hemen Herbelen aurrean, Herbelek jarraitu du hor, eutsi egin dio, James ere prestatzen ari zen, eta hor, itzalori ikusi duenean, akabo Paskolok. Eta beste aldean ikusi dugu, Bilbao Basketek ere badakiela transizioan jokatzea abantaila lortzen badu, baloia mugituz, 2 pase eta aurkitu du, Herbel hor alboko txoko hortan eta aukera izan du ondo bukatzeko. 3 urrats. Kamiseta beltzoiek, beltza kolorea ekarri dute une batez, Trentora, markagailuan aldaketa daukagulako. Talengo errezel hori, pentsa orain nola kudeatu dezakeen talde italiarra. Hasi dena, Dominion Bilbao Basketa espairik gabe, eta kontrola orain ere berean, Sito Alonsoren taldearen eskuetan da, Eta jabetza guztia agortzeko aukera izango du, Ia 20 segundu. Ea lortzen duen zerbait gehiago, patxada gehiagorekin joateko atzen aldira. Pausan dator aurrera Lepana, defentsarako Lofer, ipini du talde italiarrak. Ondo zabaldu da Munbro. Aukera ona zen hori. Paskolok errebotea jaso eta falta Janak ez, bikoitiak. Janak nahiko garbi ikusi du, Bai, baina Janak gelditu egin da hor, besoa luzatu ere bai eta beldur mentzen ba. 6-10. Zazpala baten bila, Bai, ze talde itxura horregin dudari gabe. Ez dago jortitzailerik. Barruko lau gizonak dira hor, baloiaren bila jo, egan egin, baina harrapatzeko horrelako pase batekin ezinezkoa zen hori. Lehenengo laurdena, 21 eta 19 bukatu da. Bigarren laurden honetan, Dominion Bilbao Basket pasada aginte makila hartzera, eta partziala ere, 15 eta 27, partzial horrek islatzen du, hain zuzen ere, esperientzia daukan talde batek, arazoei aurre nola egin diezaieken erakusteko duen gaitasuna. Bai, bigarren laurdenean asko zebetu ikusi dut, patxada gehiagorekin jokatu du Dominion Bilbao Basketek eta horrek eman dio etekin izugarria, hobekuntza nabarmena, bere porcentaietan, konparatuta gainera zer gertatu den lehenengo laurdenean, eta badirudi bildur pixketere edo errespetu handia hartu diola, Trentok Bilbao Basketi, eta espero dezagun bigarren zatian, bide hortatik jarraitzea. Josean, eta aurreko etxetik kanpoko 2 partidatan gertatu bezala, gaur ere beste behin, 3ko portzentai horiek eman diote arnasa lehenengo zatian Dominioni. Bai, hori gertatzen ari da, ikusten ari gara behin eta berriz, bere zenbaki normaletan murgiltzen bada, Bilbao Basket, aurkariak zailtasun izugarriak ditula, 17-tikan 7 sartu ditu, 21 puntu, 10 hortatikan eta 2 jaurtiketetan 20 puntu bakarrik. Errebotean ere berdintasun izugarri ikusten ari gera eta azkeneko momentuan lortu du, nahi zuen helburua eta Trentori galdu arezi 10 puntu. Atzenaldian beraz, Dominion Bilbao Basket aurretik da markagailuan. Dominion Bilbao Basket Trenton jokatzen ari da estreineko, sekula espaituan jokatu. Egia esan, hiria iparraldeko Italian daukagun herri hau Kristo aurretiko lehenengo urtean sortu zen, baina gaur egun duen talde profesionala saskibaloian, gizonezkoen talde profesional hau, duela 20 urte besterik etzen abian ipini. Eta bagoneko iritsi da Palakanestroren liga nagusira, iaz 4. sailkatu zen, hartara Eurokapera agertu da estreineko Dolomiti Energia Trento, hau da orain arte 20 urte hauetan izan duen 3. izen aldaketa, iaztik hain justu ere, eta hasiera batean beldurra eman balin badu ere,
neurri hartuta partidari, Dominion Bilbao Basketek hartu du kontrola, ekimenare bai, eta hartara, 10 puntuko aldea, Bilbotarren alde, uste dut aldea behar bada gehitxoa izan daitekela, baina egiari zor, zenbakiak hor daude, eta irukoen marratik, pixkanaka ikusmira fintzen eta zuzentzen hasirenean Esito Alonsorenak, ies egin dute markagailuan, eta antolatzaileak pasa dira, aginte makila hartzera. Lehenengo zutabea zenek ipini duen, alde hortatik, Raul Lopezek. Gero Janak, gonbitori hartu, eutxi, irukoa sartu ditu pare bat aldiz Estatu Batuarrak, eta dudari gabe, gizon bat azpimarratzekotan, beti bezala, Axel Herbel Josean. Ematen du ez duela ezer egiten, baina saltza guztietan sartuta dago, eta guztietan onerako da. Erreboteak, embarazoa, utxuneak landu, bere taldekideek aprobetxatu ditzaten. Zenbaki ilunak, baina zenbaki potoloak. Bai, lan iluna egiten duen jokala izaten da, eta badiru dipixkanaka badatorrela, bere onera, fisiko aldetikan ere kontuan izan da, udaran atseen gutxi izan duela. Eta, bueno, ikusita gainera ze partidarian jokatzen Munbru, eta baita Son James ere, bi jokalari hauek gehitzen badira, taldeko jokora, pentsatzen dek gehiagi sufritu gabe aukera izango duela Bilbao Basketek partida aurrera ateatzeko, baina haindikan 20 minutu gelditzen dira, eta Munbruk lehenengo baloia galdu egin du. Zenbaki negatibotan dago. Bai, egia esan, hola da bai. Loketek behartu du hori, eta jabetza beltzezkoena zena orain Italiarren aldera pasada. Forrai, bosteko bera ipini du kantxan etxeko entrenatzaileak, baita Sito Alonso ere, beraz hasierako bi bostekoak hor dira, eta beste rebote bate Patrikara Herbelek. Pazientziarekin lortu du bat egitea Raul Lopezekin. Bueno, aldaketa hori da, momentu honetan Raul dagoela hor, Janaren ordez, hasierako bostekoarekin alderatuta. Bai, eta presioa egiten, ikusten ditugu. Eta oain erlojuarekin, 15 segundo gelditzen dira, jabetza kantxa erdia ez dutela pasa, eskatzen ari dira, baina nik uste dut beste aldean dagoela, Munbru kokatuta, eta horrek esaten duneko garbi pasa egin dutela. Maurizio Buskagliari zen epaile nagusiarekin hori eskatzenen justu ere, baina jokoan eta dagoneko baloia, hor kontuz, Jamesen blokeoarekin aurrera jarritu Raul Lopezek. Ondo utzi, primeran jokalia. Zer den sisteman landuta jokaldi egitea, eta horren aurrean, Trentok dituen gabeziak. Oso deseros ikusten dugu, Trentoko taldea, sistemak ondo lantzen baitu Dominion Bilbao Basketek, behin eta berriz ikusten dugu sufritzen, eta hor nahiko garbi ikusten da, bere defensa ez dela, hain zuzena. Bi puntu daramatza orain arte Son Jamesek. Lau errebota harrapatu ditu, eta jaurtik eta libretan lehen aldiz ari da, marra horretatik jaurtitzen, biak utxe egin ditu, errebotean olan nahi ere, laiadoreak hartu, baina Ernezeuen Paskolo eta kirol gabetasun falta dirazi diote Herbeli. Iruditu zait. Bai, hori pitatu dute bai. Bai. Desorekatu egin da nik uste dut irristan, nahi zuela baloia lortu, eta hankan trabatu egin dula. Paskolo aurreatu zaior, eta norberak esango du hori kirolgabetasun falta balin bada. Bai, horregatik, nik ez dut zer ikusi zuzenean eta errepikapenean ere areta gutxeo. Epaiek gala eriztu izan dute hor gertatutakoa, eta Paskolari da jaurtik eta libreak egiten faltarenak. Eta orain jabetza izango du talde italiarrak eraberean. 38 eta 46. 8 puntuko aldea. Paskolo, Raiti. Hartu bezala horrela, Bai. Orain arte bere zenbakiak ez dira, harritzeko modukoa. Hasieran 5 puntu sartu ditu eta geroztik gehiago ez. Raul. Jaurteketarekin ez du min askorik egiten normalean, barnekaldietan gehiago. Blokeoan trabatuta gelditu da Forrai, haren falta adirazi du orain epaile bosniarrak.
Jende gutxi baino zaratatua, 4.000 ikusle sartzen dira 2000 urtean zabaldu zuten pabiloi honetan, Palatrenton. Toto Forreren 4. falta, dudari gabe, min egingo dio Dolomitiri. James, bai, pasea da gorze, Poetarekin parekatuta zegoen Herbel. Right iritsi da, baita Paskolo ere, baina jabetzarekin jarraituko dute beltzezkoek. Azetean ditzen 4.000 ikusle, baina 2.000 ez da iristen gaur. Utxune handia daude. Bai. Bertans, ez. Roaitek ikutu, Herbelek harrapatu. Zazpi errebote dara matza Belgikarra gonen bestez. Jamesen orain beharrezkoa da hor laguntzeko. Pasea jaso den moduan ere. Bai, defensarako presioa igo egin du, Trentoko taldeak gehiago kostatzen ari zaio. Lo zegoen hor defentsa, right, eskerrak. Prezipitazioarekin aritu den hor. Paskolo kanpora, right. Raulen lana, Rai lurrean, baloia jaso du, eta azkenik Laketek 6 puntura horbildu du Trento. Suerte pixkat izan du, azkeneko jokan denontan, baina berriz ere oso aktiboa ikusten dugu, Italiako taldea. Eta bain bai, ez duela jarri behar Urduri dominio Bilbasketek, eta bere jokoa erabili, hala ere moteltasun gehiek ikusten dugu, mugimendutan. Bueno, hori Bilori mesede egin dizaioke, naiz eta esan dugun Trentoko taldeak bigarren zatietan maila igo egiten duen. Falta jaso du Mumbruk. Poetaren lehenengo izango da. Badazpada falta egin eta bigarren bat. Eguna darama orain arte, Hirukoa sartu du lehenengo zatian, eta hori dira dituen puntu bakarrak orain arte Alex Mumbruk. Hortxe 4. puntua. 40 eta 47. Etzaile italiarrei berriro arnasa hartzen utzi behar, Bada espada, Poeta. Ea Herbelek egiten duen lana hor. Momentuz, baloia atzera Paskolo, baina Wrightek 7. puntua sartu berri du hor. Raul. Jensen lana beharrezkoa da esan dugunez minuto betan hor blokeotan. Eta gero jarraipenak egiteko hainbesteko askartasuna faltako du agian. Beraz, pasoiek zaindu behar ditu bertan bereziki. Denbora eman berzaio Jamesi. Loketen falta. Mumbruk ez da egite zerbait esatekotan ez den horregon. Kontuan hartuta aurrekoan gertatu dena Herbelekin. Bai. Baina etxetik kanpo batzutan hobe da, isilik egotea. Baina ritmoa falta du partidak, dudari gabe. Herbel, Paskolorekin. Ez dauka paserik, kanpora zabaldu, ondo iritsi da Raul, Lopezek erabaki. Intentzioa hasiera batean barrura jokatzea zen, mozketarik ez du argi ikusi, eta oso ondo Raulen mugimendua, Bai, normalean gaina jokaldiak prestatuta izaten dira, ez bakarrik egiteko erasoan falta, okondo erabilduako. Poetaren bigarren falta da. Bai, ez bakarrik erabiltzeko aukera bat, baizik 2 edo 3 sortzen dira askotan jokaldietan, eta hor zentzudun jokatu du Bilbasete. Josean Forraik 4 falta ditu, Poetak bigarrena egin du. Dudari gabe, honek baldintzatu dezake eta bide batez mesede egin dizaioke dominio honi, Bi antolatzaileek dituzten arazoak faltekin. Bai, desesperazio puntu bat erakusten ari da Trentoko taldea, ez du nahi duen jokoa aurkitzen, gogortu egin du bere defentsa, pentsatzen dut hausnarketa bat egin ondoren aldageletan atzen aldian, baina hala ere ez da bildurtzen ari Bilbao Basketek aukera sortzen ditulako baina eta berriz. James
Erratza hartu du, eta erratza pasatzearekin batera, puntu pare bat ere eman dizkio bere taldeari, jokaldi horretan. Berriro Ammar. Bosgarren errebotea erasoan lortu, Lockett. Ondo James, James. Ez du ikusiregin. Prestatu da, barkatu, Mumbrú gaindituko zudelakoan Lockettek, eta hortxe utzi dio zigilua. Esan dugu Eurocup honetan, beste inor baino txapel gehiago jartzen ari da. Lockett, ez, errebotea Jamesek ezin jaso, kontroli gabe Lockettek atzera. Wright, datorren bazela baloia hankarretik pasa, eta lortu du desorega. Jamesen bigarrena izango alda. Berea izan bai da falta. Bigarrena da. Ea horpake ipintzen duen epaile Portugaldarrak. López jaunak. Eta komeni narrastea partida, minutuntan, Bilbao Basketik, horrez belek aldein berdu, leku hortatik. Askolo, gaizki pasea, zuzenean eman dio Mumbruri, Raúl, honek jarri du sosegua orain arte, eta horrela jarraitu nahi du espairi gabe. Herbel, Bogris, James bi faltakin eseri gindu Sito Alonsok. Eta hor, buelta erdi hort, inguratu gindulako. Hori epaile nagusiak. Bai. Bertan zegoen Lópezek jaramonik ez du egin jokaldi horri. Besoa, erabili duen moduan erabiltzeagatik. Bai. Zeren zai daude. Ze Sito Raulekin ari gaizketan, baina... Bueno. Horregatik ezin da partida galdetu. Poeta, Lockett. Arazoa ditu Sandersek kanpora ateratzeko. Ondo zainduta zegoelako. Poeta kanpotik. Poetaren bigarren hirukoa da. 45 eta 52. Behar bada minutu hobetan egin dezake aldea markoaian lortu dominioan Bilbao Basketek, baina ere berean etxeko taldeak ez du hori baimendu nahi. Eta minutu interesgarria dira hauek, Josean? Bai, garrantzia handiko gainaz, ez? Tamal ez da sartu hori. Barruan zen, Herbelen baloi hori, irten eginda, Bogris ez da iritsi, Poetaren eskuetan da baloia, jokaldi agindu, Wrighten blokeoa eskatzen ari da, hori iritsi da, ez da oso blokeo, baina, ze errestasuna duen jauzirago, baina taiminik ez dauka, Ez dauka, besteak beste, baloia era berean ez dutelako nahi zuen lekuan ipini. Nola nahi ere, Lockettek 47 eta 52 utzi du behin-behineko markailua, eta gitu txartea dagoen, ez dagoen. Agian eskatuta zeukan, gero kendu egindu, eta bain nik uste eman ondoren hor zerbait gertatu dela, ez? Bertan bera utzi nahi izan duela entrenatzaile italiarrak antza. Ez da utxarterik, eta Sito bintzat ez du eskatu. Eta uste dut kexu dela, ze eskatuta zegoen gauza edo utxarte hori, nolatan eman dioten atzera epaiek. Badakizu, askotan xakean jokatzen da, ez? Agian bi entrenatzaileak eskatuta zeukan, oain begira. Oain begira eskatuko du. Horre teknikaren bat edo zerbait onda. Bai. Hain justu ere, Sito hori pentsatzekoa da. Bai. Zer bai iruditan ez du hori da. Bai. Sito Alonso hori teknika eta hartara utxartea eskatu du Sito Alonsok berak. Iragarkitara goaz eta ea partida berotzen ez da. Bigarren zati honetan teknika Herbeli, oraintxe teknika Sito Alonsori eta isili-isilik italiarrak inguratzen ari dira markagailuan. 5 puntura daude orain, jaurtik eta Sandersek izango du. Lehenengo zatian oso aske ikusi dugu, ez? Jamar Sanders, 11 puntu egin ditulako. Bigarren zati honetan hobeto defendituta dauka, dominio Bilbao Basketek, eta gehiago, kostatzen ari zaio, puntuak lortzea. Aldatu egin da, partida, txorakeri horiekin. Bai. Ez zaio komeni, ez? Joko hortan sartzea, dominio Bilbao Basketik momentu honetan. Epaileak ere oso zorroz ikusten ditugu. Poeta. Bertatik jaurti. Errebote ez dute itxi orain, Sandersek eta Herbelek.
Raitek ala ere ez du bukatu jokaldi hori, eta gerora bai. Jana, Raul Lopezen ordez berriz kantxan da. Bertans. Herbel baloi eske. Baina iritsi zaio, nahi zuen bai. Jamesekin jokatu, baina igerri indio. Asmoa Satonek. Ez du irakurketa hona egin, ez zonakako defensa zen, egokitzen hor erdiko gizona, goikaldean eta bekaldean, eta hor kosta egintza jo pixka bat, ez Janari irakurketa egitea. Herbelek ikutu baloi hori, ala ere Baldi iritsi zaio berriz. Sanders. Erasoan izango da falta. Honen azera da, Trentok ezin duela erritmo iraunkorrik garatu, eta hori dominio Bilbao Basketen meritua da espairik gabe. Bai, ala ere erasoan zaitasun gehiago ditu hirugarren laurden honetan, dominio Bilbao Basketen puntuak lortzeko, ez 6 puntu bakarrik lortu ditu orain arte, 6 minututan. Defensa gogortu dudako, Trentoko taldeak, baino ala ere aukera hobeagoak lortzeko aukera badauka sisteman bidez. Ruf, berriz kantxan da. Ez da egoerarik onenean joan Italiara, baina egin duen lana txalotu egin behar da, lehenengo zatian bedere. Jana! Jokaldi dotorea. Ikusita Baldi bazetorrela, baloia arrotzen, jaioa da. Misurikoa. Rosezerren jaio bai, baina ez ibintzat Misurin. Ez idela azmerratu du berak. Sanders. Horra aldaketa bat egin du, blokeo zuzen hortan, Son Jamesek eta aski ikusi du bere burua. Jokaldi hori ikusita, parrez hasteko saltzinen Josean. Ba, nik uste nuen hobeto egingo zuela, jaurtik eta bakarrik ikusita bere burua, baina hala ere... 246 partida jokatutakoa da NBA-an, baina jaurtik eta hori han ezin zuen inundik inora erabili. Toronton eta New Orleansen. Hone bai. Ba, Janak 5 puntu jarraian eta berriro lasaitasuna eman dio Dominion Bilbao Basketi. Nondik? Kanpotik. Kasu honetan. Poeta. Minutuak jokatu beharrean, horraik lau falta dituela kontuan hartuta. Pasea gaizki, Mungro aurreatu zaio Satoni. Eta Saton desagertuta dabil, Bai, gaur normalean zenbaki honak lortzen dituen taldea da, ez? Batez beste 8 puntu pasatxo, baina gaur orain arte ez askorik erakutsi gabe. Zona barruan gelitu da James, baloi eskatzen, Mumbruk esan dio ezetz, eta uste segunduak eman dituela hor. Herbel, ondo zuzendu du, hasierako asmoa. Ikusita biderik ez zeukala, ba, dida, berriro Dominio Bilbao Basket, markagailuan, ies eginda, 48 eta 49. Eta beste, jokoan daukagun beste partiduan gertatzen ari denari erreparatuta, ez dago berririk, Oldenburgek jarraitzen du Ljubljanan irabazten, 6 puntu goitik, hirugarren laurdenaren bukaera aldera. Ze esan nahi du horrek? Alemaniarrak ez direlain patxalak. Horreko astean Bonek ere eman zuen, orain dela 2 aste ez ustekoa eta. Orduan, Ljubljanako taldea da patxala? Ez dago patxalik. Multza nola dago ba? Oso estu. Berdintasun izugarriak ikusten ditugu. Aukera bikaina galdu zuen Bilbao Basketek azkeneko astean. Aurreko astean gertatu zena damu da talde bilbotarra, baita zaleak ere. Aldea haunditzen ari da Oldenburg Olimpiaren kantxa. Eta hemen haunditu egin du Dominionek. Trenton jokatzen ari den partida honetan, lehen aldi izan Italiako iparraldean. Trento besteak beste ezaguna da, beste kontu bategatik. Kontrarreforma han bultzatu zelako aspaldi, 16. mendean. Saskiboloiaren berriz, talde honek eman digu iaztik.
Ruf. Jamesen bila, ondo zainduta doka Baldik. Rufek berak ikusi du hor bazeukala aurre egiterik. Laket. Taleneko zatian aipatu nahi nuen, Laketen gaineko historia josean, ze Arizona Stateen ikasten ari zela, marketera egin zuen, Unibertsitate ospetsu horretara, saskibaloi arloan, eta han jaki zuen bere amak minbizioa zuela, horregatik nahi izan zuen etxera hurbildu. Eta horrek nunbait utzi dio indarre edo bultzada hori, zestakit ama hil egin den, baina saskibaloira etorri da, eta, bueno, azken baten estatu batutatik ere alde egitea erabaki du, iaztik hori ahaztutzeko. Pasadizo tristea dudari gabe. Bai, ez dakit lortuko duen, ahaztea. Dudari gabe Trenton ondoen jokatzen ari dena, Behintzat baloia irizpidez erabiltzen ari den bakarnetakoa, eta irizpide arloan Dominion Bilbao Basket hobeto. Bere utxuneak ere izan ditu gora berak, hori bai. Baina oro har, momentu honetan partidura itzuli da, eta uste dut partidura ja behin betirako itzuli dela Sito Alonsoren taldea ematen du. Bai, ala dirudi, esku artean dauka momentu honetan partida, egia da bendikan 11 minutu pasatxo gelditzen direla, baina hala ere ikusita nola jokatzen ari den, defentsan ondo mantentzen badu, bere kokapena aukerak izango ditu, mantentzeko aldea eta areagotzeko ere. Bai, ze horrez gain ez dago eroso talde italiarra. Hemen ikusi dugu, defensa pixka bat gogortu ezkeo, ez dauzkatela orgullo gehiagirik, taldeko defensa hori austeko, sisteman bidez, eta beti buruzko jokaldietan, baloia lurrea botaz, eta horrela nahiko zaila egingo zaio, gaur Bilbao Basket gainditzea. Todorovic, ez? Askolok berehala baloia Sandersi eman, honen hasierako minutuak oso gaiztoak ziren, baina geroztik itzaltzen joan da Chicagokoa. Hortxe Satonekin jokatu du orain. Satonen gainean dago Jana, pixu gehiagoka aurrean zeukan herrikideak, eta Baldik erabaki behar izan du kanpotik. 52 eta 61, amaitzeare hirugarren laurdena, eta alde onarekin ekingo dio azken laurdenari Dominion Bilbao Basketek. Ruf. Jamesekin ezin dute jokatu, ze Baldik defentsa aurretik egiten dio. Bai. Beraz, kanpotik jaurti behar da, eta jaurti beharrean ez ezik, hori ere sartu du Janak, 52 eta 64 markagailuan, 12 puntu hauek dudari gabe egan egiteko balio behar izan diote Dominioni urrengo laurdenean. 10 minutu baino ez dira geratzen. Aresten aipatu dugu, Axel Herbelen lan zigina edo ikusten ez den lan hori batetik, baina bestalde Janaren eraginkortasuna, lan eraginkor hori agertzen ari da sarri, dagoneko 14 puntu sartu ditu Rochesterrekoak, eta hori ez ezik, esan dugu James ondo zainduta dutela italiarrek defentsan, baina Jamesen lana oztopatzen eta intimidatzen, atzean horrek ere ematen dio bere aukera Dominioni gerora erasora egiteko. Baloiak eskuratu bide horretatik. Ruf, ez dago osasunez ondo, baina laguntzen ari da eta nola gainera. Ez dut uste Borgek jokatuko duenik, ze haren arazoa horrendikan ez dut uste larriago izango duenik, baina ez dago jokatzeko. Eta Rufen beharra bazukan Sito Alonso. Bai, dagoeneko 4 puntu egin ditu, eta ez hori bakarrik 3 asistentzia ere banatu. Burua uste galantak sortzen ari zaio Trentoko taldeari. Eta, badirudi, errotazio laburretan erabiltzen ari dela gaur Sito Alonso Alex Ruf, baino etekin ona ematen nahi zaila. Partio dagoen bezala, momentu honetan neurketa erdia irabazti egin beharko luke Dominion Bilbao Basketek. Ze ez dugu Trento gai ikusten, izan du bera aukera duela 3 minutu, Sitoria direzitako teknika horren ostean, 4 puntura ipini dira. Erasoan 2 aukera izan dituzte birai hurbiltzeko,
eta Gaitzerdi, Domenionek berriro gora egin du. Bai, eta ritmo honekin asko sufritzen ari da. Esaten ari ditzen, Jamesen gainean baldi egiten ari den defentsa, James indargabetu egiten du erasoan. Bai, baldi ere oso jokalari altua da, 2 metro eta 7 zentimetro, ondo defenditu da zokan. Nire ikuspuntutik oraindik ganetzean ondo kokatuta, James baloia jasotzeko. Eta oso urruti zen, gainera, saskitik. Prezipitazio pixket erabili du hor behian togero dizik. Hori da egin behar ez dena, markeoioa dauen moduan egon da. Satonek falta hartu du, Alex Suarezen bultzada, esaten ari da epaien hausia. Suarezen falta da beraz. Presio haundirik ez dago kantxa honetan. Eskatzen hor ikutu egin diotela, puntak eta hortan baloia. Eta horregatik jo duela, taularen albo hortan. Baina ondo, punteatuta zukan jaurteketa hori, Bilbao Basketek. Alex Ruff. James. Baldirekin haserre dago. Ze horre zuzenean jo nahi zuen urratsak egin ditu, nola nahi ere. Talka horretan. 2 hirualdiz talka egin. 2 baloi galdu ditu jarraian, Bilbao Basketek. Baina temati, aurreko jokaldean gertatu denan ostean, hor itzuli egin nahi zion Baldiri, Baldik, Paskolori. Paskolo Suarezekin parekatuta. Ez, Baldik ikutu, Suarezek ere bai. Minutu bat pasada eta markagailua ez da mugitu. Hori da honena. Eta martxa honetan, Trentoko taldeak lehen aldiz aurtengo Eurokopa honetan, ez da ez, 85 puntuko langa horretara iritsiko, batez beste hor da bilelako, asko dira, Bai, puntu asko sartzen dituen gaur taldea arte, da, baina... bosgarren talderik eraginkorrena erasoan, falta da. Garbia izan da. Bai, hori nintza da jabetza. Bai, badirudi, Italiako taldean nahi duela zikindu pixka partida, ea lortzen duen argudi horrekin sartzea. Hor teknikaren bat ikatu du. Entrenatzaile Italia errei, Buscagliari. Oharra jasoko. Ez nik, a ver. Bai, pitatu dio. Badago. Errealizazio honekin, hemen aritu behar dugu adi, Sitori bat lehen, eta orain aulkiari beste bat, entrenatzaileari, suposatzen dugu. Bai, entrenatzailearen keinu egin du, hor eskuarekin, horregatik nik hori ikusi dut. Baina bazirudien ez direla konturatu, beste bi epailea. Trentoko jarraitzaileak pozarren zeuden aurreko astean, izan ere lehenengo garaipen etxetik kanpora Europa mailan lortu zulako taldeak, eta gaur berriz hasierako indar hori nola galdu duen euren taldea ikusten ari dira, aurrean dagoen Dominio Bilbao Basketek gehiago delako. Janari edo ez, kanpora doa Forrai, edo teknika bikoitia ez dakite zehatz-mehatz. Bultzak ari zirelako biak. Forrai kalde egin beharko du. Hori bai. Baldi ere badoa. Bai, ez dakit. Baina ez... Partidak hainbesteko beharra zeukan, jokaldi guztia mozteko. Teknika balen bada, Forrai kalde egin behar du, hori da. Hemen ikusiko zertan ari ziren Jana eta Forrai. Horrelako jokaldiak askotan ikusten dira da. Baina azalpenak eskatzen ari da. Buscaglia jauna. Baina kontu, Forraik bukatu du parti honetan egin beharreko guztia. 4 falta zitulako aurrez. Eta poetak normalean 23 bat minutu ematen baditu, kantxan, pentsa gaur. Amairu puntuko aldea. Denbora geratzen da oraindik,
baina uste dut ondo bidean partidu hau irabazi behar dula Dominion Bilbao Basket. Elduta zokan, besotikan. Dominionek ez du urduri jarri behar, eta hau gertatzen balin bada, lasai jarraitu. Markagailu alde dauka. Zatoen antzerki esango nuke, Bai, horrezta. Haundia gainera. Merezi hartzun partida honek horrela komplikatzea. Anai giroan hartu dute Dominion Italian, eta ez dakit nola bukatuko duten, Beste teknikaren bat. Bai, egonda. Beste aldaketekin, ja ez dugu baien keinuak jarraitzerik. Orduan Sandersen falta ez dagoen eta falta Todorovic adierazi diote. Baina Paskolok zatik egin du jaurtik eta orduan. Ez hor teknika bat izan da. Hori da. Paskolo jaurtiketa bat egin du, teknikarena, eta jabetza italiarrek. Dagoeneko 3 teknika. 3 ez, 4. 2 italiarrentzat, beste 2 euskaldunentzat. Right. Laket Rufekin, defentsako lana, saiatu da Bogris, gaitzerdi. 10 puntura, Trento. Talonekin eutxine baldeari Sito Alonsor. Eta gerora egokitu bostekoa. Ana. Mumbru, Suarez. Gorisi leku honen utzi dio. Aurraite gainditzeko gai den, urratxa. Hora arazoa ditu Greziarrak, Bai. Ez bakarrik gaur, partidu guztietan. Teknikoki gauzasko hobetzeko ditu. Zortzi minutu. 10 puntuko aldea. Zaton, bai baloi eske. Rufe hartu du kolpea aurpegia. Erasoan, bai, falta. Ez dakit propio egiten ari diren, baina hau ez da ulertzerik. Besoak airean nola ikusten ari garen. Bai. Eta berriz diot, Dominionek edo joklariak egin behar dutena da, jarraitu liskarroietan sartu gabe. Arestian aipatu duzu, nahi zutela partiduan arrastu eta ados nator, Hau ikusi besterik ez dago, Laketek hor zertara egin duen bultzada hori. Eta beste teknika bat. Beste teknika bat dago. Loketu. Ez, bonusian dago. Ez, kiroltasun gabeko faltaren da. Izan daiteke, Edo auskado, galdetu inber, epailei. Abezak gertatzen ari den. Bai, kirolgabetasun falta, teknika espalin bazen, kirolgabetasun falta keinu horrengatik. Bai. Lehen uste beste inbeste gertatu dela, Bilbao Basketen erasoaldian. Zenbat aldatu den orgeiagoka, eta eskerrak Dominion aurreti den markagailuan ez dela bate daki. Nola bukatu behar zuen, bai, hori ere falta da. Desesperazioa zer den, Bai, ez daude txuta, Partidan atzetik joatea eta hemen besoak erabiltzen ari dira nabarmen. Argia da. Bai, bai ikutu du, baina gero besoan ere heldu egin dio, Mumbruri. Honena, Dominio bere horretan jarraitzen duela. Bai, eta horrela jarraitu behar. Horrelako momentuetan burua hotza. Erabili behar da. Zazpi minutu terdi, 3. garipenaren bila, hau ere etxetik kanpora etor daiteke Dominionentzat. Eta Trentoren alaitasuna bide batez zapuztu. Eta multzoa, bero, ipiniko da beste behin. Jardunaldiak aurrera doazela. Poeta, baldirekin ezin jokatu, ez dago pikan rolik eta baloia eman du Poetak. Ruf, zuzenean, ez dauka biderik atzera, denbora, jokaldi antolatzeko Janak.
Ona da hori Munburrentzat. Hor desoreka lortuta, Ruf, ondo. Jokali bikaina. Berriz ere sistema. Bai, sistemaren aurka defensa nahiko txarra daukan taldea da, Trento. Eta hemen ikusten ari gara baina eta berriz eskuak erabiltzen, gorputza, kontaktuaren bila, baina horri aurre egiten badio Bilbao Basketek nik uste eta aukera izango duela eta aberason batekin etortzeko ere bai. Josean, Eurokap honetan, etxetik kanpoko partidatan, 3,tik dominion erakusten ari den eraginkortasuna hor dago, Bai. Alemanian lortutako 2 partidatan, 2 garaipen horietan 27 iruko. Gaur 11 daramatzau da, 3 partidatan etxetik kanpora, 38 iruko orain arte. Eta oraindikan, beste pare bat sartzeri baditu. Gehiago sufritzen ari da etxean. Hor etorriko alda beste bat, Rufek izan du aukera. Poeta, right, hori gustoko duen baloia da. Hortikan aurrera egiterik badauka. Lehendabiziko minututan gertatu da. Bai. Geroztik bide hori itxi diote bilbotarrek. Ruf, hortikan atera barrauka, Bogris, Hanna. 10 segundoko jabetza oraindik. Poeta gainditu ondo banatu du eta Bogrisek zeutxa. Errezena utz egin du. Saton. Torezen falta da. Berriz ere pixkanaka, bere bosteko oberena kantxaratzen ari da Sito Alonso ziurtatzeko garaipena. Liubianan jarraitzen du markagailuan agintzen Oldenburg talde alemaniarrak. Bien bitartean utxartea dugu Trenton. Igandean Murtziako ligako partidan etengabeko pertsonalak, etenaldi ugari izan zituen ligako partida horrek, emaitza txarra Dominion Bilbao Basketentzat. Gaur berriz pertsonalak bai, baina pertsonalekin batera eta bereziki bigarren zati honetan 3 teknika, 2 kirolgabetasun falta. Hori uste dut marka izan daitekeela, zati batean behintzat bai. Bai, nik uste baiet, agian taila hauek Murtziako partidari begira itxo bat eman zioten eta zerbait ikusi zuten edo zer. Edo gorreta zuten kopurua adirazi behar zuten. Bate daki. Bueno, bost erdi. Partidua ondo bideratuta dauka aspaldieti Dominion Bilbao Basketek. Okerra hundirik ezean, minutu hobetan horrela jarraitu behar eta eutsi egin barri balde honi. Bumbru. Defensa gogorra, egiten ari da momentu enten, Trentoko bostekoa. Aurreratu da bai, Hanna. Horrezin pasea eman Bogrisi. Ustete bidirik okerren aukeratu duela. Kanpoan ez zain zeukelako Bumbru. Saton, irrizte egin du. Baloiak enduko aldio Monbruk, Braitek harrapatu du eta urratsak egin ditu. Talde gogorra dela erakusten ari da, Trentoko taldea. Ez du latxegin galtzia, alegia. Oso talde fisikoa eta gogortasuna erabiltzeko ere aukera baditu. Italiako ligan, 3. postuan dago sailkatu eta Armani da lidertzan. Orain arteko 6 jardunaldietan 4 irabazi eta 2 galdu ditu eta etxean galduko duen bigarren partidua izan daiteke hau. Ligan bat galdu delako dagoneko. Euroligan edo Eurokapen hobe esan da, oraindikan galdu gabe dago. Eta jokatutako aurreko 2 partidatan aurkariak ondo astindu ditu. Nanter eta Oldenburg hain justu ere. Baldi. Jantzek eta hona baka, jokalari honek. Denek beti ere jaurtitzen utzi ezkero, hemen gertatu dene kasua. Astebetean 3 partida etxean, ze
Pesaro irabazi gintzen igandean, gaur Dominorekin galtzen ari da eta Bareserekin jokatuko du datorren igandean berriro etxean. Dominori berriz kontrakoa. Jarraian, txetik kanpora partida gehiago, orain arte, etxean baino. Eta etxera joan denean, bereziki Eurocup honetan, oraindik ez da estreinatu. Bera gaur Sito Alonsoren taldearen mesedetan eta alde esan barra dago. Momentu larri, lehenengo momentu larri horretan, zegoan izan 7 eta txarroatu dira italiarrak, berehala etorri da erantzuna. Eta behin erantzun hori etorrita, sosegu gehiagorekin eta sistemak erabiltzen hasiala, indar gabetu egin du Dolomitiren energia bere izenari soeginez. Bai, ritmoak kudeatu ondoren, agintzen jarri da markanalduan, Bilbo Basketek eta hor lortu du, abantaila. Nahikoa gainaz patxadaz jokatzeko. Eta hain badirudi, horrekatzen ari dela bere bosteko hoberena. Ea, lortzen duen, ondo iristea, azkeneko minututara. Jokalari estatu batorrak beroa dira, oldarkorra bai, gabeziak baztertu gabe. Zatzean badituzte gabezia, baina euri bosta zola hori. Janarena irten da, Erbelena eta momentu batean ere Mumbruna irten den bezala xilenxiago. Right, errebertxo hortan, Jamesen aurrean, Gaitzerdi, Sato, Kapoti. 76 eta 71. 4 minutu. Azkeneko birukoak bakarri zeudela egin dituzte, Bai, hor despiste batzuk izan dira, Tentsioa falta du momentu honetan Dominionek, tensio hori eskuratu beharren da, berriro bada espada. Falta Janari, Kotaren 3. izango da. Aspaldi bonusan zartuta dago Trento. Ea ondo aprobetxatzen dituen, Janak, jortik eta libreago. 16 puntu orain arte. Utxik egin gabe, jortik eta libreen marratik orain arte. Lautik lau. Horrentxe atxeena, Jana berari, Raul López, Sitok bosteko ogituko zuelakoan. Bigarren zatinetako bosteko bera dago horrentxe kantxan. Poeta, Raul aurrean. Poetak berak, jokalia. Ona barrekalia. Bukatu gona izan du hor. Raul Lópezen despiste galanta. Kasualidad izan da, baina Janak alde egin eta zuzenean jodu, saskira bila. Giuseppe Poeta. Lurrean Poeta, jende aserre, James jaso eta Baldiren falta da. Mugitzen ari zen. Denetik egon da hor, Eta hemen oharra jasotzen ari da, Giuseppe Poeta. Kontu zibilidadiaz, oharra jaso du eta uste epai hauek ez dutela inongo arazorik teknika adirazteko. Ez, erakutsi duteneko garbi. Ez da Baldirena Satonena baizik. Hau ere falta interesgarria, ikusita ze bero zegoen estatu bat horra. Azkeneko laurden honetan. Baina partida honetan ez da sartu. Ez. Amaki negatibotan bukatuko dunen bestez. Dagoeneko bi joklari kanporatuak. Forrai eta Sato. Eta jaurtik eta libre marratik Son Jensek, orain arte egin dituen 3 ahaleginak, 3etan kale. Zenbakiak ez dira biribilak edo borobilak izango. Lana beste modu baten egin du. Ea usartzen duen, laugarrena izango du. Nola jartzen ari dan, partida.
Rauli falta. Bai, poetak zautzen du, ez? Hemen jokatutakoa delako, eta beak ere irakurketa azkarra egiten du, ez? Raul Lopezen aurka jokatzeko aukera guztia ditulako, eta ikusita bonusen sartuta dagoela Bilbo Basket ere provokatzen ari da falta dira. Berriz ere, partidu aldatzen ari da, momentu larrian. Alden guztiarekin talde bat. Oain arte sosegatuta zegoela eta ondo bideratuta lana besteak ematen zuen, zeukala. Eta batean, 4 puntura ipini dira Trentokoak. Raul Lopez. Erasoan asmatu behar, lasaitasune puntu hori ekartzeko. Berri hori. Zabaldu da Herbel, zabali dago eraberean zai bertan. Eta ez da sartu hori ere, ez du sartu nahi izan baloi horrek. Jokaldia ondo egina zuten. Poeta. Kanpora zabaldu. Kanpotik, baldik, sartu Irukoa, puntu batera. Espero ez genuena duela 3-4 minutu gertatzen ari da. Pase argi ikusi Jamesekin, oso urruti zegoelako oraindik. Bertan sartu nahi du hor erantzunkizuna. Ez, erregotea Braitek. Erabaki bakartiak hartzen ari da, gertatzen ari den guztierekin, hau bakarri faltazio dominioni partidu galtzea, Momentuz Braitek aurreratu ditu Italiar. Uztartea eskatu duzita, ikusita zer gertatu da. Minutu terdi hau. Ze partzialak oso da. Bai, baina azkeneko minutu terdi honetan, Dominion Bilbao Basket zeharo kanpoan egon da, Eta Poetak egin duen irakurketa zuzena izan da. Hor ikusi duenean Raul Lopez, Raul Lopez igortzera joan da zuzenean. Zagite Janak zote duen bueltatu beharko kantxara, Izan duen aldearekin, Dominion Bilbao Basket orain azpiti da markagailua. Gaur Poetak hartu duen erabakitako bat Raulen aurrean. Lehenik zigortu, berriz ere horre desoreka lortu, baldi ikusi du kanpoan, eta beste behin Irukoa sartu dute bakarrik zeudela. Bai, oso ondo mugitu hor baloia, Giuseppe Poetan lana azpimarratzeko da, Josean, azkeneko 2-3 minutu betako Irukoiek ara nora eraman duten Dolomiti. Eta 2-9 partziala, laur denotan. Jana kantxara. Aipatu duzu. Baina Raul ere bai, Kontrola nahi du Sito Alonsok. Jana eskolta moduan behar bada, baina pentsatzen dut defentsan Poetaren gainean ipiniko dula. Hala dirudi. Laizte jakingo dugu. Jana, keinu egin dio Rauli. Eskubiradoa. Alde haulean ezain dago Raul. Hortxe da pasea. Jamesen blokeoa. Mumbro. Ederra! Irukoa. Animoak bertan bera usteko, etxeko zaleen animoak botikarik senda belarrik onena izan da hori. Hala ere, 2 puntuko aldea baino ez. Minutu terdi, Poeta. Aztu egin da hasiera batean Paskolo, Wrighti utzi, eta Herbelen falta atera du, Nola edo ala. Bai, Mumbroren defensa oso ona izan da, Paskoloren gainean, baina azken momentuan Gorraitek aukera izan du, hor buruz jokatzeko. Ea oain sartzen dituen edo berdinketa lortzeko. Ez dauka oso porzentai zuzena. Ez. Jaurtiketa libre marratik talde honek ez ditu zenbaki honak, hori ikusten dugu, Hala ere, Wrightek daukan mekanikarekin, hobe du jaurtiketa hauek egin. Bigarren ez du sartu, zena edo horrez daukalako presiorik. Presioa beste bazan. Kasu horretan, 75 eta 76. Azken minutuan sartzear da Trentoko partida. Estreineko zari dira
Eurokapen eta Europa mailan bi talde hauek. Iritsi berria delako lehiaketara talde italiarra. Txaskirak eta behar du, espada eta lortu du gaurko protagonistak alor horretan. 18. puntua sartu du Kevin Hanak. Ausarta den, Beak ere ikusi daukera bazokala. Ombru ditu du baloi hori, ez dago faltarik. 75 eta 78 defentsa bat behar du dominionek, 15 segundo betan. Oregondetek egiltza, partidua jarri den bezala jarri eta gero, Poeta. Kanpoti jaurti. Airball. Bai, orain arte jaurtik eta ona lortu dituen jokala izan da, baina oain presioaren arabera jaurtik eta nahiko txarra ikusteko aukera izan dugu. Eta ia eskuartean dauka momentu enten garaipena, ondo jokatzen badu jabetza hau Bilbao Basketek. Aurrean ez, zaukan markatzailea, etzen Raul López, eta hartara horre ez da usartu, aurrez egin dituen edo atrebitu aurrez egin dituen bi jokaldi horiek egiten. 75 eta 78, 3 puntuko aldea, Dolomiti ez da ohiko zenbakitara iritsiko, dominionek ez diolako utzi, eta minutu terdi edo 2 minutu beltzoiek baztertzen ditugu partioaren bukaeran, ze orain arte ikusitakoa ikusita gero, ez dugu sorpresa gehiago nahi, Espero ezagun ez, ikusita nola jarri zaion partida momentu batean, baziru dien, aukera ere bazukala, partida arrisku izugarrian jarri zaiolako, dominio Bilbao Basketik, baina momentu honetan berriz ere ondo bideratuta dauka, jabetza 3 punturen aldea, eta hoen behartuta dagoela, Trentoko taldea defensa gogor bat egitea edo faltaren bidez, lortzea baloia. Lehenik ipini behar da hortxe, hor agertu da Raul, haren gainera, bi gizon, eta Hanarekin lotura egin da gero, Sandersen falta etorri da. Jaurtiketak izango ditu beraz Hanak. Oain arteko denak sartu ditu. Lautik lau. Gustuko ditu, momentu hauek. Ardur hori atsegin du, esan edizu. Bai. Nanterren aurka ere atsegin zuen eta araze gertatu zen. 6tik 6 hartu ditu eta dudarik gabe pausa handia. Lortu jokaldi horrekin Hanak. Hankan, jabetza izango du beraz Trentok. Aro berria dago, 16 segundoen esan nahi dizuz da? 16 segundo jaltza. Right. Ez, errebotea Poetak harrapatu du. Ez da usartu gaitu. Txapela jarri digu Jamesek. Laugarrena partida honetan. Batez beste bita zerbait zeraman orain arte. Txapelketa honetan Som Jamesek. Gaur lau jarri ditu Josenek esan bezala. Hor ez dauka itzala egin dizaiokenik. Orain arte behintzat. Lau iskinatan jokatzen bukatuko du lana. Eta jaurtiketa horrekin Alex Mumbruk, Dominion Bilbao Basketen lana. Zenba sufrituta. Gauza asko gertatu dilako bigarren zatian, baina alde batek eta esperientziak eman dezakena baliatu du bigarren zatian Dominionek eta bereziki partidua landu du bigarren laurdenetik aurrera. Bai, bat natorre, nik uste dut erreztasun gehiagorekin bukatu bertzula partida, Bilbao Basketek ikusita ze gertatu da, baina, narrastu egin du partida, defensa gogor batekin, zikindu bigarren zatian Dolomiti Trentok, lortu du, gainaz bueltatzea partidara eta agintze jartzea marka joan, baina hor bere jokalari oberenekin Sito Alonsok lortu du kontrolpean izatea partidaren bukera. Eta irakurketarik onena zera da, aurreko astean gertatutakoaren ostean, baita asteburuan jasotako porrot mingarri hori bazterrean usteko moduriko egin hau dela. Oain bai, Eurokapen jarraitu beharko du talde honek etxetik kanpora jokatzen, ze etekin hor da. 3tik 3 garaipen. Bai, datorren astean ere kanpo jokatu beharko du eta beste garaipen bat ikusteko aukera dago. Jarri dezala era berean 3koak sartzen, ze Alemaniako 3koak kontuan hartuta, gaur beste 12, guztira 3 partidatan 39 3ko.
Bai, porzentai harrigarriak lortzen dituen taldea da, eta urtengo Eurokapean 100-berrogei pasatxo sartzen dituen taldea da, ez? Eta arlo hortan hoberena multzoan. Gaur etxetik kanpora, datorren astean berriro etxetik kanpora, kasu hontan liderraren kantxan edo lidertzan berrituta dagoen taldearen kantxan, Nanterren. Ordura arte, ondo izan! Aio!